Kaixo lagunak, gaur gatoz proiektu batekin, musika proiektua Erasmus proiektuaren barruan ikastolan jorratzen ari geana. Hemen dago Guruzne ikasketa burua eta Erasmuseko arduraduna ikastolan, hemen dago Nerea, musikako irakaslea eta Erasmus proiektua musikakoa eramaten aidana baita ere. Momentu batean aurkeztuko dizuet zertan gadatza. Badakizu Erasmus proiektuaren apostua egin zuela ikastolak, orain dela urte batzuk, hortutik proiektu batekin hasi ginen, gero beste 2 proiektu onartu ziguten, eta orain 3 proiektu martxan daukagu. Zoritxarrez, pandemiak harrapatu zigun hor bitartean, eta gure ikasleak ezin izan dute beste herrialdeetara joan, baina horrek ez du nahi esan proiektuekin ez dugula jarraitzen. Eta orain da momentua, proiektu horietako bat musikarekin lotuta dagoena, martxan daukagula eta hemen ondoan ikusiko duzu beste bideo bat zoragarria nun gure ikasleak ikusten dira beste ikasleekin. Baina proiektua eta Erasmuseko proiektuei hitz egiteko Guruzneri eman badiot hitza. Kaixo, nola hasi ginen honekin? Txirula bat eduki gabe. Igaz, geunden egoeran eduki genuen aukera ezagutzeko talde oso zoragarri bat, proiektu bat zeukan eskuartean Eskoziak lideratzen zuen, eta bidali genien gure proposamena parte hartzeko, eta nahiz eta txirularik ez eduki esan ziguten baietz, eta han sartu ginen. Ez da batera erraza izan, ezagutzen duzu daukagun egoera, baina jarraitzen dugu lanean, eta nik pentsatzen dut aukera paregabea dela lantzeko gure ikasleekin benetan nahi ditugun landu kompetentziak. Zarri hitz egiten dugu hori buruz, hau da modu erreal bat lantzeko hitz egiteko nahia, hizkuntzak ezagutzeko nahia, besteekin lan egiteko nahia, elkarrekin gauza zoragarriak ateratzeko desberdinekin nahia, benetan pentsatzen dugu esperientzia bikaina izan daitekela, taldean daudenentzat eta inguruan da gauden beste guztiontzat ere, ze gauza hauek salpikatzen dute eta zabaltzen dira. Proiektu honetan gaude Eskozia, Lituania, Grezia, Frantzia, Itali eta 6 herrialde oso desberdin, oso adin desberdinetako ikasleak, musikaldetik ere maila oso desberdinarekin, baina elkarrekin ikasteko gogoaz eta elkarrengandik ikasteko gogoaz, hori dela importanteena. Eta orain Nereak etorriko da, eta berak xehetasun gehiago emango dizkizu ez, azken finean bera da gure musika aditua. Proiektu honetan, berez amaierako helburua da guztion artean, 6 ikastetxe hauen artean konposatzea sinfonia bat, baina horretarako lehenengo fasean gaude orain, eta lehenengo fasea da herrialde horietako musika aztertzea, ezagutzea, eta orduan horregatik guk orain grabatu dugu besti bat gure Euskal Herriko musika ezagutzera emateko, ezta? Zer abesti grabatu duzu, Grabatu dugu erabaki genuen Txoria Txori abestia grabatzea, orduan egin dugu horren moldaketa, moldatu dugu guk ditugun musika tresnetara, eta pentsatu genuen abesti hori zela oso egokia representatzeko gure musika. Da orduan 6. maila eta DBH 2. maila arteko ikasle batzuk animatu dira parte hartzen, 20 bat ikasle ditugu orain proiektuan, eta musika tresna danetarik ditugu, eta horrekin egin dugu online kontzertu bat 6 ikastetxen artean. Momentuz ari gara hori Eskoziatik ari dira koordinatzen, orduan haiekin kontaktuan gaude, eta hor bebai ari gara hitz egiten ze programa, ze plataforma erabili denok berdin egiteko, eta konposatzen dugunean konpartitzeko idazten duguna. Online kontzertu honen azkeneko pieza, behin herrialde bakoitzak proposatu duenean, edo egin dutenean eurena, amaieran egin dugu bat denon artekoa. Orduan Eskoziatik egin dute moldaketa hori, eta gure ikasle batzuk parte hartu dute horretan bai. Orduan, dana elkarrekin jarri dute bideo baten, eta sortu dute pieza bat denon artekoa. Hoxe da proiektua, Erasmuseko proiektu oso politia, martxan dago, bideoan ikusi dezakezue lehenengo emaitza, baina beste batzuk daude pendiente. Eta horrengora arte.